Gurean dugun aranik kuttunena izango da ziurrenik. Aran menditsua, harritsua eta benetan ikusgarria. Bertan dago Euskal Herriko erdigunea, eta hementxe egingo ditugu hurrengo pausoak. Sakanan barrena, 54 kilometro gora eta behera etengabe. Erronka handia izango da. Nafarroa garaian, Sakanako ibilaldia, gailurra martxan. Egunon? Oino ondoni. Apa, 520 naiz? Bai. 520 iristen ba naiz ondo. Bueno, egunon? Egunon? Gustu nator, Zuek etorriko zaretenekin? Bai. Nahi bazu bai? Zuek bikote zarete? Bai. Bueno, Alberto eta Itxaro eta Beasaindi gatoz. Beasaindi? Bai, Goierritarra bai. beraz. Sekula indezue hau martxa hau? Bai, ni pare bat aldiz inda. Bai. Bi aldiz, da zu? Nik ez da martxa bat ez tetin, osea, gara zatatzen dan. Gaur lehenengoa? Bai. Martxa luzea izango da gaurkoa. Euskal Herriko gogorrenetakoa adituek diotenez. Kilometro mordoa dugu aurretik, eta ez ustekoren bat edo beste ere izango dugu. Ea, zer moduz montatzen garen? Zu bertakoa, ez da? Antolatzailetako bat? Mikel abizena? Goldarazena. Mikel Goldarazena. Da, ondo antolatuta dago dena? Dena perfecto. Bueno, hau martxa bat da, baina oinez egingo dugu guk, Oinez. Nik korrika ez, Ez. Bestela ez dut amaituko. Inguru hauetan, bestelako ekintza batzuk egiteko tartea izango du iratik. Arrantzan, burdinolan, forjatze lanetan, denetarik egingo du. Eta aurpegi ezagunen bat ere, ekarriko digu. Ezagik bukatuko dugun, babak eta bestea, baina, Egun osoa dugu egiteko. Bai, lasai. Bale, eta zu? Kepa Larruzea, Zornotzati nator. Oh, Bizkaitarra? Bai. Bueno, zu asko ibiltzen zara, ez da hola martxatan eta kepa? Bai. Talde bikaina daukagu, espedizio gogor honi ekiteko, eta zinez istorio unkigarriak entzungo ditugu. Hala ere, bideaz gozatzeko, musikaren laguntza ere ez da faltako, astero bezala. Bueno, urduri nago. Bai. Gehien bat jendea eta justu xamar etorri gara hor txartela hartzen denbora pasa dugu, beraz, egingo dugu jarriko garan atzean, sellatu egin behar dugu, ezta? Eta, bueno, baukagu hastia gero hitz egiteko, eta venga, goazen, Ara, venga, goazen bai. Gaur goizetik jaiki naiz, zeo zer berri egin nahi. Urduri xamar etorri naiz bai, benetan martxa latza izango da gaurkoa. Kilometro pilua dugu aurretik, eta ez dakit zer gertatuko den, bukatuko dugu. Gizon berri bat nauzu. Bai, bai. Hemen jendea, Horrezak gateadek, Zagurutzen. Bueno, ia ordu bete eskaz abiatu garela eta hemen jendea egurra ematera etorri da, Martxa, baina, bueno, ia berotu gara, konpainia honean, gustora eta batez animatuta, ze errespeto bizkat ematen du honek, Perfila ikusi eta turreko etapa bat ematen du, Pirineotan Turmaleta, Obisk, Mari Blanc eta horrelakoa. Ia, nola doan eguna. Akaboa mezgaizto. Ongi goaz. Bai, ni hasi naizia izerdia botatzen, Bueno, Goizeko baina zazpiak eta izerdia botatzen hau ez dakit nola bukatuko dan, orain itxurregin botatu duzu pixka gehiago. Gehiago, aldapa handia dator baina, ez? Aldapa handia dator, bai. Bueno, zu antolatzailea zara, martxa honen antolatzailea, ze urtetan hasi zineten antolatzen? Horre, 1980an hasi ginen, Iratxo elkarteak Sakanako mendizalekin batera, 12 lagun joaten ginen, Besterik ez, eta guretzako zen kriston martxa oso handia. Horregatik jarri genuen Sakanako ibilaldi handia. Guretzako oso handia zen. Martxa luzea dauka 54 kilometro eta 3.300 metro desnivel positiboa. Beste kontu bat, mendi lasterketak, mendi ibilaldiak, ez da? Korrika egitearena eta hori nola ikusten duzu zuek? Badaude hor kontroletan epe batzuk ez da sartzeko. Bai, eztabaida gogorra dago horren inguruan eta hola. Orduan hor, korrika egin nahi duena, korrika egin dezala, kontuan izan da pixka bat zeurrutegi dagoen kontroletan eta hori errespetatu egin behar da. Bestela ez diote sellorik emango. Batzuk jarritzen dute,
eta 12:00 agertzen dira Irurzunen. 12:00? 6 ordutan, 6 ordutan egite dute batzuk. Andoni, nik uste dut, ohitura dauka horre mendian ibiltzeko, orduan nik uste dut arazorik gabe lortuko duela martxa egitea. Nik ez dakit bukatuko dudan, Bai, bukatuko duzu, Andoni. Hor bereinen bena eta gero gora eta Eskeskatu. muskuluak eta, bai. Habitaiamentotan hartuko duzu indarra. Espero dezagun, Hori, ja. bukatu egin behar. Oaingoz bintzat ondo guaz, ondo guaz. Ongi. Etengabe aldatu zari den soroari. Kepa, hau da, ikusmira, Lehenengo aldiz ikusi dugu Artxueta, San Miguel. Hemendi buelta oso eman da, ara jun behar dugu, Bueno, eguerdi alderako hor, Uarte behintzat, Bueno, irati hor dabil nonbait eta deitu ingo diot. Ia ze plan daukagun, edo nerea badaki, baina berea, Ia hartzen dian, ia. Andoni! Irati! Kampi! Egunon! Non zabiltza? Ze gaurko ze aldarra bezkaria prestatu duzu? Andoni, ez duzu asmatuko nun nagoen. Non zaude ba? Lehengo astean, Andoni, itxasoan hasi nuen eguna, eta oraingoan egan hasiko naiz. Egan? Bai, Andoni, egan. Aralarretik parapentean egingo dut salto. Aralar? Oantxe ikusten ari gara, bestaldean gaude gu txurregire igotzen. Hemen aizea hasi da, kontu zibili, Bai, bueno, Andoni, gaurko plana salduko dizu, bai? Majo sufritu beharko du gaur Andonik. Sakanako ibilaldia egingo baitu. 54 kilometroko martxa. Goizeko 6etan hasi dira oinez Irurtzunen, eta dagoeneko 6 kilometro egin dituzte. Hala ere, oraindik bide luzea dute aurretik, beste 58 kilometro. Ibilbidean, Beriainetik, Uarte Arakiletik eta Aralarko San Migueletik pasatuko dira besteak beste. Guztira 7 kontrolgune eta 5 hornidura postu izango dituzte. 3.388 metroko desnibel positiboarekin. Nik ez dut martxa egingo, eta inguruko bazterrak bisitatuko ditut. Aralarretik parapentean salto egin, eta Uarte Arakileko eta San Migueleko hornidura postuetara joango naiz Andoni animatzera. Gainera, amaitzeko, Trinitateko ermitan sorpresa bat emango diot, eta denok batera jaitsiko gara helmugara. Konforme, zuk ikusi zer egite duzun, Nik salto bai ez nuke laingo. Gu hemen txegoaz, oaingoz ondo, ez, Bai, itxaro pixka gorritzen hasita dago, baina, 54 kilometro, ez da bukatuko dugun, Ba, plaza egon, zure sasoian ondo ingo duzu, bai? Venga, agur. Eske egin dit? Ei! Bueno, berak, ni parapentea sekula salto egin dezue? Nik ez. Ta ingo hori gainea, hori baizetela sekula ingo. Bueno, venga, guazen. Atzean gehatu geha, So make your sirens call and sing all you want. I will not hear what you have to say, 'cause I need freedom now and I need to know how to live my life as it's meant to be. Baina ziren barik izute ban enteratzeko ere. Uazte, onda! Bai, irati guztua ibili da. Oso, bai, isilik ez da, onda azkenengo bueltak eman dugu tenian girok eta bastante guztua ibili da. Ikaragarria da hau! Izugarria hemen goran sentitzen den askatasuna. Txoriak bezala egan nabil batera eta bestera. Ase parajeak inguruan. Alde batean Aralar eta bestean Beriain. Bagoazela, jasoaka. Jak! Esan dizu txaflero bezala urteko gehala. Jode baiet, entera gure nahi egin duten garenean. Ja, egotean ari da geunden. Zer? Pentsada ikaragarrie. Bai. Gure, zetorri zate. Behar dugu gaina. Egun pasa? Uarteaino. Uarten behar. Nola uarteaino? Bai, hartzean. Ja, etorri zate erdia egiteko asmoarekin ja? Bai. Bueno, erdi egin bau nahiko. Nahiko? Bueno. Nahikoa da. Animatzen bazaten gero segi gurekin, Inoiz irriparra, barra, heldu gera itziarra.
Bueno, jetxira gogorra hori, Teknikoa ez da, Itxaro, zer muzibilizea? Heroi naiz. Bater eroizea, Bai, hanka okertuta bera, rapa. Entzun zeu zer esan elbo, eta baino normalen kirola egiten dezuela... Ez, nik txikitan nahi kirola uste ez zaiten, baina nola gizena neon, goatzen naiz futbolen apuntatu eta ez ziaten uzten jolasten futbolen. Zizuten uzten? Ez ziaten uzten, nola gizena neon, esaten ziten, o portera jarri, o defensa, ze baloiak zuregan rebota egiten du. Ordu ezkeo, edozen kiroletako ni inutile sentitu izan naiz. ETB bateko Urra Hunditan saioan ezagutu genuen Itxaro Mendizabal. Gaztetan, bullyinga jasan zuen gizena zelako. Orduan medikuek aholkatuta, dietan jarri eta 15 urterekin anorexian erori zen. 20 urtez gaixorik egonda eta izugarri sufritu du, baina gaur sendatuta dago eta 2 alaba ditu Albertorekin. Nik badaukat lagun bat gainera gailurran atera zan, justuan boton, gaxi, orain oso gaizki ari da pasatzen, baina bueno, atzo bertan deitu zidan, esan nion behitu, Itxaro dator, gailurra gurekin zati bat behintzat saiatzera, eta esan zian, esaiozu nun dagoen giltza, nun dagoen klabea, gaixotasun gaizto hortatik ateatzeko. Niretzako nun topatu zen duen? klabea da ilusioa bilatzea bizitzeko. Nire izan zen proiektu bat sortzea, nahi betetzen ziten proiektu bat, eta orduan bapaten, pentsatu gabe, Ion itun ezak zenbaki do, eta ordu ezke ondo nau. Zein da proiektu txiki hori? Bueno, txiklik izena do, eta da guraso eta hezitzaientzako baliabidek ematen ditun zentro bat. Nik esate, hori dala nire 3. umea, ez dakit berea, baina nirea bai. Beitu, Alberto, horrelako gaixotasuna daukan jendearen ondoan dagoenak ere asko sufritzen du. Bai, baina karo, ezin dezu ez ere egin. Ondo neon, porque beraien munduan daude, eta igual gero kontra gehiago, gero ez da okerra. Ja. Ez da erresa asmatzea, ez da? Ezin da. Nik uste dut sendatu nahi deula, baina era beren ez du sendatu nahi. Osea, alkoholiko batek ezin du alkohola utzi, guk ezin da utzi ez jate horrei ez. Nik batzen naiz nahi esan ziatenen anorexia neukela, nik zeiun esan bai sendatu nahi dut. Orduan ezken 37 kilo. Eta beste 2 hilabetetan 30 bukatu non. Eta nahi nun, baina eskezin nun. Prozesua gogorra da, berez ez, egoera oso zaie, baina ni ezautu nuen banekin zer zegoen. Eta orduan beti hori ondan gai bat izan da. Bueno, sendatu zara, bazoazte etxera, pozik eta gustora, eta gurasoak istripu batean hil ziren egun hortan. Bai, jo ginen psikiatrana, psikiatrak alta eman ziten pixu onban neukelako, eta buelta bar ginen kotxen, eta beraiek abitu zien lehenengo, eta gero gu. Eta justo sartu zen ekaitza nazional baten, eta kamioi bat zetorrena leitzarandik, eman intzitun aurretik. Eta orduan behera hintzen nun berriz, ez da? Berriz ere normala den bezala, ez da? Zeinek ez luke egingo, ez da? Gurasoen istripu gertatu zanen, Alberto nerekin zion, eta urte hauetan izan da nire apoioa, azkenen beha ondan nire ondon, eta importantena hori da. Zu gaixo zaudenen, norbait eukitzea ondon, ulertuko izuna. Nola ikuste duzu aurre seitzeko, gehienak aurrea joan zaizkigu eta hola? Hombre, ondo nijo, nik uste jungo naizela eta gaina gaur nik San Miguelaino iritsi nahi dut, pare bat itzozket behakin itxeko, orduan San Miguelekin? Bai. Nire gurasok istripu zuten San Miguel egunen. Orduan beti San Miguelekin pendiente genuken istea pixkat histori hori, ez? San Miguel egun iristen zen bakoitzen, min hori barrun sentitzen gendun. Bueno, nik uste bere indarrakin gaur bukatuko dugula, baina fijo, eta zuek ere, San Miguelaino behintzat. Gaina nola heroina izen garagardo bat topatu beharra omen dauket, osak egingo zoze. Garagardoa? Hoi, esan dit, eroitzen dana garagardo patzen dola. Garagardo hortan Bueno, segizuen martxan, eta behar da harrabago gaituzu, Bai, a ber. Venga, agur, aio! Ikaragarri pozten naiz Itxaro sendatuta dagoela ikusita. Oso persona gozoa eta gertuko iruditu zait, eta ondo merezia du. Ea, gaxi, nire lagunak ere azkar gainditzen duen. Itxarok eta Albertok beraien pausoan iritsi nahi dute San Miguelera. Guk ordea, aurrera egin beharko dugu. Brutala izan da hau, Hor amaieran eman dizkidazu. Bai. Bueltaska horiek, pixka tripak naztu dizkidate, Bat, eta noiz hasi zinen zu parapentean? Jonander Larrañaga, Pat, 89an hasi zen parapentean egan egiten. Garai hartan ez zen oso ohikoa, baina Pati beti gustatu izan zaio gauza berriak probatzea eta animatu egin zen. Lehenengo momentutik maitemindu zen kirol honekin, eta orain ia egunero egiten du egan. Gainera, duela 10 urtez geroztik, parapenteko irakaslea ere bada. Pat, a ber, nondik indugu salto?
San Migueletik. Hor ikusten duzu, santuarioko parkinetik hor eskumetara dago ontzea, hortik. Leku aproposa garbia eta pixkate despegatzeko Ze behar hori da, despegatzeko? Importanteena da haizea, haizaren norabidea aurretik anaukitzea. Eta gero materialetan, honek bai dia, suelta rapida esaten dianak, honek eman botoiari eta soltatu egiten da. Haize asko baldin badago, eramaten baldin badizu atzeru, soltatzen duzu eta bertan. Bale, durrartzerakoan. Da etxean zehoz esan dizute inoiz, salto, egan egiteagatik edo? Esango zer, baina entzun ez. Nora zoaz horregin, da kontu zibili eta holako, hola ibiltzen da familia batzutan da. Bai, baina ez ezagutzea hori provokatzen du ez. Bai, zezuk esango zenuke arrisku kirola dela, parapentea? Gure neurrin ez. Arriskurik ez dago. Baina kirol lanetan bezala, futbiton be izaten dira orkatillak eta bai, beti izaten da orkatillan bat, lurratzerakoan edo baina ez dago olako hemen arriskurik. Aizu Pat, ibili naiz, izugarri gustora, mila esker, zure esperientzian egin konpartitzagatik, eta hurrengo baten egongo gara. Bueno, Pat. Venga, ondo izan ba. Aizu Pat, barkatu. Pat, nundi dator? Pat, Patxi, o... Hankaluze. Patoso. Patoso? Eskerrak ez dizu lehenago galdetu. Bueno. Bale, hurrengo arte. Aio. Bi plaza egiten dunak eta beti etortzen da bigarren aldiz. Eta irati torriko da bai, torriko da. Iritsi gara lehenengo hornidura postura. Dagoeneko 10 kilometro terdi egin ditugu. Oso erraz goaz, baina oraindik kilometro dezente eta sorpresa ugari falta zaizkigu. Azken kantu baten hitza entzun gabekoa behar zenean. Egunon, hau egun ederra, euria ari du, baina ederra da. Egunon! Egunon, Inigo! Zer moduz? Zeiten dukik hemen? Sakan ato berzin dain eta, arrera itea torren naiz. Egunon ezetia eta... Sakan arra urbia indarra, Olako egun nahi onda, pensatzen nahi naiz, gitarra utzi eta igual, zuekin kilometro batzuk igual lingo ditut, Venga, utziko txean, venga. Abanatorre? Txarte, bai. Ze sorpresa polita zu. Gozategiko kideetako bat da Inigo Goikoetxea. 82an ezagutu zuen Asier Gozategi. Garai hartan, Asier eta Ainoa erromeriatan jotzen aritzen ziren. Orduan, Inigo taldera batu eta 3 urte geroago kaleratu zuten lehenengo diskua. Izugarrizkoa izan zen arrakasta, eta orain 25 urte geroago, plazaz plaza dabiltza oraindik ere. Goatzea izen nik egiten saio bat bertatik bertara izenekoa. Hoixo, Goen dela 22 urteo hasi ginen, eta usteiat ara etorri zinetela bintzat. Bai, 20. Zina, lehenengo diskoarekin, bigarrenarekin edo... Bai, 95ean. Musika dugu hemen zuzenean, gozate gitarra ditugu, eta gozate gitarrekin urdia indar bat, napar bat Inigo Goikoetxea, Gabon. Aupa, Gabon, denoi. Lehen, Egunon kanta, Egunon du laugarren diskoak izena? Hori da, laugarrena eta Egunon. Oraindik ere segitzen duzu hor, ez da? Piskat, ez dakit, isildu zineten, bolada baten, hor, ez dakit... Dedikatu gindan, erabat horta, gio urtiek pasatiten dira, bakoitzak be bidi hartzen dau. Eta gauza gertatzen dira. Bere esperientzi pertsonalak egia esan. Bai, mazekiat, iriz gertatu zitzaian. Zu, emaztea, aur bat izan zenuten, bigarrena ere izan zenuten. Hori da, bigarrena jaio eta 3 egun eta emaztea izan. Zaren ondorioz, erditzean arazoak izan ziren edo? Erditzeko garaian ez, baina gero konturatu gabe infekzio bat hartu zuen eta etzian ospitalean konturatu eta, egia esan suerte txarra. Oin dela zenbat urte gertatu zen hori? 10 urte. 10 urte dira, ja. Momentu latzaietan, bai Asierrek eta baita nire anaia Imanolek oso ondo errespetatu zituzten behar nituen denborak eta espazioak eta egia esan horrek talde sentimentua indartu egin zuen eta horri esker azkenek urte hauek zoragarriak izan dira eszenario gainean. Baina, baukazu hor aizate abesteak egiten da, ez da? 25 urte urrena prestatzen aiga, ospatu nahi dugu modu berezi batien, eta kontzertu berezi batzuk egin nahi ditugu. Egia esan, esperientzi ederra izan daiteke uste dut urte polita sortatuko dela eta bizitzeko irrikaz gaude. Venga, ia martxa hartuko dugu orduan. Venga, segi aurrea. Berotzen duzu, da nekizun
Haupi, eski. Sartu, sartu! Bai, sartu nahitek, eski, soinua entzun dut, eta... a ber ze ari diren hemen, oze... Burniakin lantzen. Burnia lantzen, gori-gori dago hau, Gori-gorria. Bruna nahien tailerrera etorri naiz, Izurdia gara. Enpresa hau 1772an ireki zuten. Eta oraindik martxan segitzen du, jo eta su. Bruna nahiak 2 dira, eta forjatze lanetan dabiltzan 7. generazioa da beraiena. Enpresan langile gehiago ere badituzte. Peio da hoietako bat. Hauxe da tailerra, hemen dakazue lan egiteko txokoa. Bai, hemen moztu edo soldatu behar dena, bai. Berotzerakoan, burdina berotzerakoan, asko biguntzen da? Ongi berotuzkero ez da indar handirik erabili behar, ez ongi. Plastilinaren antzeko zerbait da, pentsa. Bai, eskuekin... Eskuekin ezin da, erreko zara, baina... Baina errezean? Bai. Hemen gauza ezberdin asko egiten ditugu. Bezeroek nahi dutena, behar dutena eskatzen digute, eta hala egiten dugu. Beira, hau da, ikuste duzu? Aulkiak, mailak... Danetik daukazu. Bai. Argiak. Eta pentsa, honekin, Osongi jongo zaizurtea. Bai. Hau da, txoin, Peio, izendatuko zaitut? Bai. Gailurra martxanek ematen didan boterearekin izendatuko zaitut gailurrako zalduna. Sir Peio. Hola ite dute pelikulatan, ez? Hola xe? Bai. Hola xe. Ara, zehongi. Ya está, zalduna. Zalduna eta guzti. Sorte honekoa da, benetan. Bai, sorte honekiko dut. Eta lanbide hau, lanbide gogorra da. Nik uste dut hor pinpan, eman da. Bueno, hartu behar da erritmoa, eta erritmoa hartzen baduzu, importantea da lana izatea, da jendeak eskatzea guri lehena, hori da importantea. Gazteak badira gogoa dutenak ikasteko, eta etortzen dira ikastaroak egitera, jendea bada gustuz aritzen dena baita ere. Bueno, iritsi gara, eta Euskal Herriko erdigunea? Euskal Herriko erdigune geografikoa. Nik entzun daukat Euskal Herria mapa jarriko bagendu zintzilik, hola soka batetik, hau izango litzatekela puntua lotzekoa, eta? Bai, horre Feliz Isasa, ingenieroak, egin zuen pizkat ikerketa, eta pizkat barizentro kontzeptua aplikatuz, hemen dago Euskal Herriko erdigunea. Primeran. Venga ba, abituko gara, Bueno, venga, segi aurrera. San Donato, ermitara, Mendia Beriain eta ermita San Donato. Hori da. Jarri honutza, jarri hemen mesedez. Ingudea hemen, ni hemen txe. Bai, ni hemen, eta bain etorriko da Eduardo keutxiko dio Burniari. Berak ekarriko du, berak emango digu erritmoa. Erritmoa nola, berak badu mailo txikia eta mailoak jotzen duenean, gero zeituko dugu Eduardo, ni eta zu. Bale. Eduardo, prest? Bat, bi, iru. Bat horrela, mekatxiz, gori dago hori, Hemen dugu Burnia. A ber, Orain emango dio berak, orain, venga. Irati, primeran ikusi dugu, benetan hor gogoa behar da, ez da bakarrik indarra, ez gogoa, eta guk esandako gauzei kasu egin die, eta primeran. Kaixo, Irati zaitza hemen, arrantzak egiteko geratu ginen. Mikel, bai, barkatu, Ze, mira, hemen kolpek hasi naiz eta denbora junein zait. Oraindikan denbora dago, ezta? Vale. Juteko, bai, gainebera eta guzti pikote. Bai. Eskerrik asko, Zuri noski. Gerauten nengoen arrantzarako. Orain arrantza! Orain arrantza ditera noa. Zunean guztor diz. Mila esker, Agur. Agur, Mikel, guazen. Aio, guazen. Sorte hor. Bago, izia, hau. San Donato, hemen barrun kontrola daukagu, ez? Egunon. Epa, zemuz. Hombre, nahore! Hombre, eta ipe, zemuz? Hemen bai? Ezagunak leko guztietan. Bai. Bueno, bagatoz,
Joe, modernuk, Bueno, denboraz ez zemuz abitza. Ondo. Hemen topea zein da? Topea hemendik 20 minututara. Osteko hendi barruan. Itxaro! Azkenen harrapan gaituzue. Iritsi gara. Zemuz ato? Ondo. Alberto? Botza azkenen baino ondo. Bai. Ze gurekin datoz. Eta pixkat atzen gehatu die, eta azkenen gu gehatu geha, harrapatu gaituzue eta... Gero egin nahi eta... Bai. Bueno, animo, Venga, agur. Hemendik, ezta? Oazen bizi. Me cago en la leche. Hau aizea, hau. Beriaineko gailurrera igo gara eta Itxarok gu harrapatzea lortu du. Dagoeneko 20 kilometro egin ditugu, baina oraindik beste 34 falta zaizkigu. Ultratrail erdi bat dela esan genezake. Benetan gogorra. Zer gertatu zen hemen? Bueno, egun batean hor uarten zeuden eta bi gazte zeuden, goazen zanadatu aldea. Eta kriston elurtea zegoen, eta hemendik pasarakoan hori. Elur jauzia eta harrapatu zuela. Eta hemen harrapatu zituen, Hemen harrapatu zuen, bai. Eske hemen daun aldapa honetan, gaur zorionez ez dago elurrik. Zuk, kepa ezagutu duzu hemen elurra, ezta? Bai, askotan. Martxa honetan, Bai. Eta izotza eta... Izotza hemen askotan. Eta hau gogorra izan, hau izotzakin jesteko... Bueno, bakitzu. Igual bueltaka, Makilak sartu ondo eta... Hori da. Bazen ba. Mikelekin arrantza egiteko geratu naiz, eta toki zoragarri batera eramango nahuela esan dit. Ea Andonirentzat 11-etakorako amurrainek harrapatzea lortzen dudan. Aupa, animo, aurrera! Jo, hau izango da sakanako martxa, ez da? Bai. Bueno, Mikel, nora ekarri nauzu? Pues Larraun ibaia hemen, sortea daukagu, baina ez dakit, Eta hemen zer daukazu niretzako, Hemen botak jartzeko. Ai, ama. Zerako abentura eta sartzen naizen nik. Noni biltzen zara zu arrantza normalean, hemen dikan inguru Normalean honetan? baina aspaldian joaten gara itxasora. Eta ze ezberdintasun dauka itxasoak ibaiarekin? Ui, asko. Asko? Bai, ni gainera itxasoa ez naiz osoia joa. Ez da ni ere. Lehorrekoa naiz. Zapore aldetik eta ze ezberdintasun daukate nabaritzen da? Ez dauke zaporea hondirik, amurraia beti danik, urdai azpikoak. Hori da, urdai azpikoakin pixka zapore gehiago emateko. A ber, ondo jartzen ari nahi? Saiatu sartzen den praka barrutik ongi? Praka barrutik, bale. Ze joango ba, arrantzara? Bai, zuk esplikado eta nik ingo zuk esate duzuna. Hori da, a ber fundamentua egiten dugun. Bueno, a ber, bota hau eginetan oraino goaz, oraino sartuko gara. Ba, oneraino. Oneraino edo, bale. Nik atuak bezalakoa naiz, Urakin eta... Venga, aurrera. Kepa, beldurtuta naukazu, Zer ba? Zer ba? Nola zabiz, zu? Poliki. Bai, gurekin Zure ondoan. Poliki, baina, aizu, hola, martxak, sarri egite dituzuzuk? Bai. Astero eta albada aste bitartien Aramotz aldera jun. Noiz hartzen duzu hastia entrenatzeko orduan? Goizetan, zapatuen da domekan, da bestela lanetik itzulita gero, tartien behin. Gusto zaizu zuri? Bai. Jubilatzeko adinera ari da iristen Kepa Larruzea, baina inoiz baino sasoitsuago dago. Duela 20 urte hasi zen mendi martxetan, eta orain Basque Ultratrail serieseko 4 ultratailak ari da egiten. 106 aldiz, 3 handiak, sakanako hau 12 bat bider, benetan harrigarria. Kepa, zuk gaztetatik izan zara kiroltzalea, mendizalea? Mendien benetan hasi nintzen gogor beste arrazoi kurioso bategatik. Ni lehen bizikletan ibiltzen nintzen. Eta bizikletan ibilita gero, hernia diskal bat eukin nuen. Ezin nuen ibili ezelan. Burdeosera joan nintzen, Senegal famatu bat zauen orduen. Eta enbideozune da operau horrek ez dugu konpontzen. Da orduen konturatu nintzen, mendian ibilita. Lasterketan ibili, goitxi bera junda, gerria hobeto zoala. Ezin dut sinistu. Eta hortik aurrera, konturatu nintzen, gerria zaiztu ikena zela. Eta hernia... Olakoak egin da konpondu duzu? Bai, da geldi. Arrituta duzena zu, Eta gero gainera mendian gustura ibili. Posik, lagunekin... Zuretzat orduan gaurko hau, bueno, ez da entrenamentura ez da iritsiko iaia, edo? Bai, hau gogorra da. Niretzat ibilbide hau da zirkuitoan dauen nit gogorrena. Gogorrena da? Beti danik. Hemen eguraldize beti izeten da aldakorra. Bueno, gaur arte, gaur nika enkargatuta neukan da. Gaur arte, esan ba. Influentzia etorri gara eta... Eta gero, bukatutakoan zer? Zer hartuko du? Garagardoa eta zagardoa. Sufritu bai, baina... Neurrian,
igual sartu aurretik, Mikel, esan pixkat hau nola... Azkeneko nozioa. Horrela dagoenean dago helduta pita ez eskapatzeko. Eta orduan botatzeko egin behar dena. Pita hartu eta burni hau atzera bota. Botatzen duzu, eta gero, bildu, eta ekarri behar da pita tensoa. A ber, nik pita heldu. Hori da, atzera bota. Hau atzera bota. Eta orain... Oso ongi, joder! Ze ongi! Orain bildu burnia. Baina bildu behar da azkar, bestela engantzatzen da. Engantzatzen da azpia. Eta punta beti eraman behar duzu bera. Ez dut ikusten nuen dago, hemen dago. Ja, lehenbiziko harrapaketa, egin duzu. Hau da arrantzatu dudana, nik hau ez dut jango, Ai, ama, zelako. Ja, ni uste dut uretan sartzeko moduan bagaudela, ea zuzea arrantzatzen dugun. Aber sortea daukagun. Guazen barrura. Kutxarilla honekin botatzen da normalean korronteetara. Bale. Behatzakin heldu. Atzera bota, eta zu. Ona, jo ez estiloa daukezun. Eta orain, lotu hau? Oin bildu eta azkar, eta punteroa bera. Punteroa bera, azkarrago egin behar dut, ezta? Betik ateratzen zait. Orain ere algare bat harrapatuko nun, Mikel. Seguro. Jo, hor hartu dut alga eder bat. Ai, ama, nik uste dut, Mikel, beste alga bat arrantzatu dudala. Arrainik ez baino. Ia beharko gara merkatura saltzera. Bueno, algak modan daude, oso osasuntxuak omen dira. Eskertze izut ez dakizenan ikusi nauzun. Hobetzeko moduan, baina moduak ikusi zaizkizu, Moduak ikusi zaizkizu. Gustora geratuko nintzateke denbora gehiago, baina uhartearak ira iristear dago andonit. Nik jungo naizea aruntza, ea zuk sorte dakezun eta zehose arrantzatzen duzun. Hori da, aber bazkari harrapatzen dudan. Hori da, bestela, bale, urren arte, agur. Iepa! Iratik, bueno, kainabera manejatzen igual pixkoak patxal, baina gero botatzeko garaian nahiko fin ikusi dut. Praktika pixkoatekin ongi egingo zuen. Bueno, hemen zer, bide gurutzea dago? Beitu, hemendik igotzen da, kilometro vertikala. A ber? Kilometro vertikala. Hemendik gora igozian orduan, zea, Gaztainazpita Irati eta igozian, ez? Bai, hemendik... Estremen. Aldapa pikua da. Hau txarren ez da? Bai, txarrena, baina, bueno... Animo! Ai, Nik estremez, nik martxa nahiago. Probatzeko pizkat egun batean hori probatzeko. Bueno, probatu, da beti probatu behar da, baina olakoak ez da gipa, Goazen. Zatu jendeak geistea txarra dala, baina nik igotzea baina nahiago ez geistea, Nahiago hori. Kilometro vertikalak, baina beherantz egin beharko dugu. Errapatzen. Bueno, ja, okerrena jetxi dugu, ez? Nik uste baretz, Bai, Behitu gora, Hau da, baina... Ze politaiz, zoragarria. Hemengo historioak konta dituzue batzuek, izotza eta erori eta bestea eta... Bai, holango martxa baten ikusi gindun behi mordo bat hilda, inistuek. Bai, Bai. Inistuek, tximistak jota zeuden? Tximista, bai. Hor, nun goian, beriainen? Goian, bai, ermita ondoan. Bai, Bai. Zen, olako... Gaurko egunez, osea, martxa egunez? Martxa egunean, ermita llegatu eta olako paisaje tetrikoa, infernala, no? Behiak lau bost behi hilik, eta gero pastu, aste bate hola pastu, eta igotzen ziren ona, eta putreak hor behi barruan zuen. Behi barruan eta ere llegatu eta eta ziren hori putreak eta hola. Bueno, Marte ikusten ari gara, ia gutxi bat zaigu, Ederto ba. Venga, ia gozatuta nago ni, Aitor, baina nolatan zu hemendikan? Ze sorpresa. Zerrera ikuste, Bai, sorpresa nirea, nun espero. Eta zu Aitor zabiltza? Eak egeldi nagoen eta hori, behintza da, hemen inguruko karrerak eta olakoa daudenen, pues, ikusiz. Bueno, eta guazen pelotarekin. Noiz hasi zinen zu, eskupilotan? Aspaldi gaina, hemen. Guaztean akilean gaina, txiki-txikitatik aita emango da, eta oroimena duanetik ja pelota batekin. Bai, ez da, pelotan eta pin-pan. Beti poltsikoan, beti etxeko bajeran, paretan, txikitatik ondo joan zitzaidan gauza, ondo ondoan, eta ja mazazpuzten dituenean, batean, asko eta segartze etorri zizkezkian etxera, Aitor Zubietak 20 urterekin jokatu zuen bere lehenengo partida. Binakako txapelketan nabarmendu da gehien bat.
2010ean txapelketa nagusia irabazi zuen Xalarekin batera, eta 2015ean txapeldun orde geratu zen Berasaluze bigarrenarekin. Bere denbora librean pilotako irakasle bezala aritzen da Etxarri Aranatzen, baina orain lesionatuta dago. Oraindik lesioarekin gora eta bera? Ba, lesioakin bueltakan nabil, ja denbora asko, ja urte luzez, eta hortxe nabil, ezin egin, gustatuko litzaidak olako gauzetan eta parte hartzea mintzan nire egian, baina ez doa pentsa genuen bezala, oso luze doa rekuperazioa, eta ez doa. Eta sensazioak ez dira hobetzen, eta goengoz bintzat, tamalez gutxu xamarra urkitzen naiz, frontoira egiteko. Lan edo ogibide bilakatzen denean hor badago aldaketa bat? Bai, tentsio mailan eta hor bai dago aldaketa, baina bestela egia esan ez. Behin rutinak hartzen dituzunan egunero entrenatzeko hori, nik uste dut askoz ere errazago egiten dela, ez? Hori bai. Mendizalea zara ala? Bai, bueno, ez naiz Pirinotara asko eta joateko eta hola. Ni gehien bat hemen inguruan, hemengo mendietan, bai, asko ibiltzen naiz, ez, eizean eta belaunak ongituan hementzat. Bai, joia horretan asko ibiltzea asko gustatzen zait. Arrantzan? Baita ere, arrantza asko gustatzen zait. Bai, holako gauzak asko niri. Hemen inguruan da izatzea eta asko tokatzen zait, eta bai, hau oso gustoko dut eta egia esan nahiko ezagutzen dut. Eta Andoni zer orduan ja etortzeko egongo da ja? Ba, Andoni iristearen behar da, nik uste dut zaiola gehiegi falta. Ilusio egingo dio gainera zu hemen ikusteak, animatuko dugu. Noski bai, nolaztu animatuko ba? Abera datorren. Venga. Iratita! Oizta zubieta, oizta pelotaria? Andoni! Andoni! Zer! Apuratzen, Zemo! Andoni! Zubieta! Martxa! Nola zabiltza, ba, gabiltza... Beste sakandar bat, baina... Ondo guaz, Ondo, justu xamar baina... Baina zeo ze jan, Salto indezu? Salto indut, bueno... Kontako iazu. Kontako izu, baina mundiala. Zelako horridura postua, Inigo, San Miguelera edo ez? Ez, da pentsature. Ez? Nik motxalenin bazkaldi hori lasai. Bai, Bai. Eskerrik asko eta plazerroan izan da, Seri eta buena, letxe... Bizitza ulertzen, edo ulertu nahian, edo... Nahikoa daukagu, ulertu baino. Orduan, ez zatuzte gurek, osea, Keparekin da Mikelekin noa? Hau zer da? Nik Aitor zainduko dut, gixagoa, belaunekin ez doa ondo, eta... Zu konturatzen egin naiz, un poco morrito. Zuri tokatzen zaizu orain, Andoni. Ondo, ez. Nik ustut martxain marko duzuela, bestela... Banoa. Zete iritsiko. Guazen! Animo, Venga! Bueno, Aitor, nik nahi dut San Miguelera. Denbora kasunez negauzu, jungo gara elkarrekin. Bai, baina hori, nik badakizu ibiltzen ezin dut. Beraz, nahi baduzu kotxean ez egin porta, kotxea hartu eta momentu batean igotzea. Bueno, jungo gara kotxez. Tamalez oinez ez, baina hola bai. Bueno, venga, guazen orduan. Hombre, Irati, itxaro naiz. Ai ba, itxaro. Iritxigeak Andoni esan dira, Bai. Apa, egunon, papaita. Nekauta. Bai, kostatze guazken igual da bestea. San Miguelan egin duen iritsi baina uste ja horrea ezingo gara lehio. San Miguelera goaz. Oaintxe goaz. Bai, anuntza goaz. Nahi baduzu megunekin etorri. Bai, problemari gabe. Zigo eta... Bai. Venga, primeran. Venga, pasartzen da. Aitor Zubietarekin kotxean sartu eta bagoaz gora. Itxaro eta Alberto ere gurekin datoz. Postekoa izan da emakume hau ezagutu izana. Badakit San Miguelera igo behar duela, eta guk lagundu egingo diogu. Itxe gara. Ze ondo. Ui, hain komeri moitzeko. Behin pixka gorputza ostuta, horitzen da. Bale, guk daukeu pendiente San Miguelekin gauzatxo bat, eta... Bai, esan behar diozu San Migueli. Belarri gorri jarbarrizkiotela. Bai. San Miguelei bronka Guta bernara, bai. Bale, Bueno, bikote. Bueno, ale gero arte. Gero arte, bai. Begira, hor eskalada lekua da, ezta? Horma hortan hitzen Karolo, aurrekoan Pakizako gailurrean, hemen ipek eta esan zuten, begira, buztoi hau Karolok egin zuen, ezta? Eta hementxe ez, nola dien gauzak, etxetik gertu eta istripua. Ai, horrelako da bizitza, egin zazu ahalduzuna. Haude, beti zer jateatzen, Mariano?
Eba, ostra, kepa, ze moz, aspaldiko, Ezaguna zeteala. Aspalditik, bai. Bueno, eta Mikele bai, Hemen zabitzate, martxa egiten? Hemen txebueltaka, bai. Elkarri, jungean nahi bazue. Bai. Kepa izegi ezin da, Hone martxa bauke, baina... Honek egurra ematen jo. Buf! Bigote lagun txarra topatu txuzu, laze eguteko bioekin. Ondo zazte? Primeran. Zer di pixka datea du, baina ondo. Zuk esan ezu, noa, manijo? Aizpurua. Da asko ibiltzen zea martxatan eta... Desente, aurten berriro hastia naiz da lehen garai baten astero bat edo bi. Bat edo bi? Bat edo bi. Zuk kepa baino kerrago, Hori izateko, Hortxe. Pentsa, zer pelma naizen, urte baten illa dana egin itun, eta hola sari bat izatea. Medikua da Marijo Aizpurua, eta gurutze gorriarekin mendi ibiladietan laguntzen ibili izan da. Goizeko 6etan martxa egitera joaten ziren mendizaleaiek erotuta zeudela iruditzen zitzaion. Baina 2004an Aralarko 14 orduak egitera animatu eta gustatu berari. Orain martxaz martxa ibiltzen da eta Xebe Peña saria ere irabazia du. Xebe Peña saria eman zizetenean zenbat martxa entzen dituen edo? Zer da, kopuruagatik, kalidadeagatik, zer dela ematen da sari hori? 22-25 tarten izatea. Eta gutxien ezin behar dituzu finalista izateko 8 martxa eta 8 horietatik 5 izan behar du 5 herrialde diferentetan. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Iparralde. Eta gero finalistan artean, geure artean bosketa bat egiten da. Eta bueno, holaxe suertatu zen. Xebe Peña, gogoan dago, Xebe Peña, ura baizala ibiltaria eta ura, arrek izugarri egin zituen, ez da? Ura mendizale... Abitzen zan da, zenbat, behin lau hiriburuak, lau hiriburu lotu zituen, eta ura zan, Zoroitako bat, Xebe Peña. Mendizale, izala mendizalia. Ehundoko buelta egite zituen, Euskal Herri osoa goiti bera ibili izan, eta bueno, aintzindari bezala. Zer esango zenik, ez dakit horretxean ikusten, emakumei eta, eske nik edade hontan da, ia behan du azteko eta zea eta... Ni jarri ba naiz, eusen jarri lehike, Hemen ez da fisikoki exigentzia hondik gan. Etorri, gozatu, bakoitza bere martxe hartu, basterrak ikusi. Botika gartzea baino hobea da, ez da, hemen izerri pixka botatzea, ez da? Dudik ezin, psikologota eta iztun bezi jutia. Disfrutatzea eta danai animatuko nileke, probatzea bintzat. Gero haber, nahi bezala engatzatzen jenala, baina bai polita da. Oso doa, orduan bukaera arte segitzeko asmoa? Asmoa beti. Gu konpainia eskertuko dugu, zuk barian zuke bai? Bai. Bai, venga, orduan boskotea. Lagun berriakin, venga, aiatzen gen. Bidean batzuk zaizkiu eta ia norbait jarrapatzen duen, Martxa hontan ez dakit ja. Hori da, bai. Venga, hala, guazen. Laserra izan da Aitor Zubietarekin Aralarreko San Miguelera igotzea. Espero dut laster osatzea lesioa. Nik santutegia bisitatzeko aprobetxatuko dut. Ezin nintzen hemendik joan toki eder honetara sartu gabe. Hola, eguerdion. Aupa, eguerdion. Ze polita da, nau. Ederra da, bai. Lehen da biziko aldia da hemen nagoena, eta, ari naiz, bilak zabal-zabalik, ezer galdu nahian. Sorpresa oso polita. Euskal Herriko patroiaren omenez eginiko Eliza. Beira, ohore bat. San Miguel, Aralarko Mikel Aingerua. Euskaldunen patroia. Eta zue biok zarete? Gu voluntarioa gara hemen, eta etortzen gara asteundarrero eta udatan. Aralarko San Miguelen santutegiak 1000 urtetik gora ditu. Bertan dago Mikel Aingeru ibiltaria. Urtero herri eramaten dute eta aurten 320 herritan barrena dabil. Santuak Jesus hiltzatua egon zen gurutzearen 3 pusketa dituela esaten dute. Itziar eta Josu bertan voluntarioak dira. Aizu, eta hemen ikusten dudan... Jainkoaren gizakundea. Jainkoaren gizakundea, eta honek zenbat urte dauzka, noizkoa dago? 12. mendean. 12. mendekoa. Bai. Da oso berezia. Esmalteria kalitatearen gatik ari dira guri. Andoni iristeara egongo da nik uste dut eta kumar naiz beraren gana. Beraz nik hemen utziko zaituzte, mila esker konpartitzagatik. Zaitez bestenaz berante txiko da. Bai, bestela, zuek hemen geratu eta itzuliko naiz lasaiago urrengo batean. Hori da. Mila esker. Agur, bai. Agur. Intelektualak batoz, arropa garbiekin datoz, zer dakarte... Nago gozetuta, sentitze detola pajara puntu bat, Ustuta, Nekia baino gehiago da, jan beharra, Bokatak eta... Bai. Bagatoz, A ber, kontrola. Berandu baina ondo.
Atu, 520. Ondo goaz? Bai, ezta? Nik gozetuta nago ni, erdi pajara, erdi... Beti parian naiz. Jo hemen, hau ongi sartzen da. Gaztalia da. Bueno, badago bintzat, Jaltekua, Bueno, eskerrik asko, danatik, aio, Oizan, bai. Hora! Andoni! Bello ze detailea, bello. Ez bukatu daitik, Ez da zuretzako, sentitzen dut, urrengo batean, Aprobetxatuko dut, zuek martxan jun, bestela kotxesko bakarra batuko zaituzte. Bai. Baina beti ibiltzen gara, hildako mendizaleak aipatuz eta oroimenean eta, bueno, eskaintza ingo diet. Gure izenean ere bai, ezta? Eta, noski, hemen gure artean zaudetenok eta gaudenok, pixka, eskatuz, pixka besteko eta, bera, zelore ederrak ditudan hemen. Taia gaur bukatzen dugun. Nik esperantza daukat, Andoni. Zer, itxuko gana? Nik ere bai, esperantza eta egun argiz iristen bagea, bai. Nik eskaintza ingo dut. Vale, venga, bueno, kuadrilla, itxi, Venga, iritsiko eta gozatu. Bai, agur. Agur, kuadrilla. Asko maite dugu mendia. Libre sentitzen gara bertan, aske eta soriontsu. Gailurrean, mendian geratu diren haiekin gogoratu nahi izan dugu. Benantxio, Felix, Atxo, Takolo, Beñat, Iñaki, Karolo, Aritz, Andoni, Eba, Bandres. Zuentzat da lore sorta hau. Ez zaituztegu ahaztuko. Hogeita 10 kilometro inguru egin ditugu eta nekea nabaritzen hasi gara. Oso gogorra da hau. Hala ere, seguru nago amaituko dugula. Bidean gozatzen ari gara. Zu, honek ez aldu zizaleko ematen? Jode, bai, ahi bala, ostra. Hau ze, Hemen, ateata dut eta. Joe. Xixak aldituki. Einu saie. A ver, bai da, hau zizade. Ziza? Hau lama. Einu saia. Betu, bakizu, zein duen? Sekula... Gordinik anjan. Hoxe, dudaik ez. Qué bueno. Aurten gaina oso gutxi dago, Ez nuen nik espero, Gogota ingo du. Venga. Uah! Biren. Nuko bueno lei. Olako amaiketako ikestu inorkin, Ziza janda guaz. Torri. Ara. Eutxo. Bada norbait. Aska bate bai. Apa! Txaldeon, Atxaldeon, bai. Zemuz? Ongi eta zuek? Ongi, baina zu bezain ongi ez da ipa, Hobekio. Zu elegante zaude? Elegante, bueno. Hori txakur horrekin arzaia izango zara? Bai, esaten duenez, bai. Ardikin, ala pixkati biltzen ez. Ricardo Goikoetxea mendian asko ibilia da. Umetatik egonda animalia zinguratuta, aitona eta aita artzainak zituen eta. Berak ere bide beretik segitu zuen. Esan digunez, 500 ardi izatera ere iritsi zen, baina duela 2 urte erretiroa hartu zuen. Orain ardi ale batzuk bakarri ditu, denbora pasarako. Bueno, eta hona etortzen ziala, ze hartaldea hemen daukazu edo bestela gaur... Bai, gaur beiran bozket, baina uda partean eta hemen urte askotan ibili nizaldi. Askata da, ez da, hemen askata. Bai, askata, bai, eta hori herrie, Elizia, da hemen azpiko aldean herrie. Herrie ez zion hemen? Bai, hemen 15 itxetan zu iten zuela zen. Da, hoi 1300 eta 50 bai. Izena nolazun ba? Hau Agiri. Agiri? Bai, Agiriko iturri eta Agiri, klaro, dena. Earritu idun gozarie. Eta hemen gure oso ona dau. Abituko da. Ja. Zu harin pasatzen ze hemen harri artean, Hemen gure ikiarri hona joten da. Muturre sartuta jate alda? Hombre, ona, eske muturrezu naztu jaten. Hori da, ja. Bai. Ez da sekula da nola aurik, Ez, gure oso naz. Presko, Gure hona da. Nik indik egunero mendia joaten naiz. Ni mendizale izango naiz hil arte. Harrigarri, hau Eliza zen orduan? Hau Eliza zen, bai. Baina arlandu ez duzuna, ez da? Hemen... Hemen lan asko indadau eta oso ongine. Bai. Denbora itan egiteko, hau oso ongi estudiatuta dago. Bai. Sekula entzun gabe nion honen berri eta gustatzen zait. Oso ondo, Ricardo, beste bat azalduko naiz zure histori entzutea, baina magotzea iristen gehan latasa eta ez da gaur, irurtzuna. Bai, hor non baitia izaten dira. Hori da. Mila esker, Ricardo, Aio, bueno, venga bazen, martxa. Bai. Bale ba. Agur. Agur, bai. Indartxu ikusi dut Andoni, eta nik uste bukatuko duela.
Hala ere, kilometro asko dira eta animo batzuk ez zaizkio gaizki etorriko. Sorpresatxo bat prestatuko dio eta azkenengo kontrolean. Haupi, zelan dijoa martxa? Bentsabe, kontrola... Ongi, kontrolean. Kontrola egiten, zer jartzen diezu? Hau. Jak, eta hemendik aina kilometro gutxi geratzen zaizki helmugarako. Ba, 3 bat. Orduan hona iritsiko dira, zelan dator jendea. Eta Andoni pasa daia, Andoni izpuru? Ez. Horendik ez da pasa? Bale, denbora zitorri naiz. Goizean ikusi dut, irteran goizeko 6etan, geroztik ez du... Geroztik, bueno. Ez dut ikusi. Bale, sorpresa txiki bat eman nahi diot, eta korrika batean etorri nahi zaber iristen nintzen. Entzun dut urruti xamar da bilera horrein. Horendik denbora daukat, Bai. Sorpresa prestatzeko izango duzu nahiko eta. Naiz. Eta zuetzara animatzen martxa iterala? Bai, goizean ibili naiz. Martxa txikia iten? Txikia ez, ertaina. Barkatu, ertaina. Txikirik ez dago hemen, Bai. 28. edizioa da, eta nik egin ditut denak batezik. Nolatan esan animatzen luzea itera? Gorputzak ez dit horrelak horik onartzen. Abisu bat eman zidan, orain dela urte batzuk, eta... Bai, ala, ze pasa zen ba? Hemen patata edo deitzen dugun horrek. Patata, hemen dakagun patatatxo... Hori. Hasieran kezka handia izaten da, ze egin ahal izango duzun, baina gero zeure gorputza probatzen hasten zara eta ikusten duzu erantzuteko gaizarela, eta horrek, ez dakit, adore ematen dizu gauza gehiagotan ere sartzeko. Enbeste martxa pasata eta historietxoren bat egongoa kontatzeko. Bai, orain dela 4 bat urte goizeko 6etan eguraldi goxoa zegoen, txirimiria. Baina 8 galdera, lurra zituenan Sandonaton, eta jendea oztuta, eta gainera jendea ibiltzen da praka motxeta. Claro, gauza gehiagiztara maten, harina egin Irati! Jep, txaleon! Epa, kuadrilla! Zemuz? Zuen zain nengoeni, zelan? Ondo. Ekarri duzu esan dakoa? Bai. Itxaga zue? Bueno, plana ondorengoa. Iskutatu ingo gara, eta nik seinalea egiterakoan, Andoniri sorpresa ingo diogu, bale? Oso ondo. Ados, gu iskutatzera guaz, Segi. Guazen. Erte. Madotzera iristen ari gara, 38. kilometroan. Oso nekatuta gaude, baina bidea eta parajeak zoragarria dira, eta horrek min guztiak sendatzen ditu. Hemen mokadutxo bat egin eta indar berritu egingo gara. Hemendik Latasara joango gara, eta gero Trinitatera. Benetan, harrituta geratzen nahi naiz, ze maila duketen edizale hauek. Nik egia esan aspalditxo ez dut olako martxarik egin, ez? Martxa luzea egin ditut, baina hau oso gora iruditzen nahi batez ere gora bera. Gora. Eta hauain azken aldapa honetan, ordu asko dira eta... Bueno, iritsiko gea, Nekatuta, baina pozik azken batean martxa di joakigu eta martxa hauxe da, ezta? Iu! Gazte ziren, aske ziren. 54 kilometroko martxa bukatzea lortuko du Andonik. Honek ospakizuna merezi du eta horretara noa. Nire postuan, Trinitateko ermitaren barruan gordeko naiz, bera iristean seinalea emateko. Bueno, Andoni, bira sekarri zuan pixkat animatzeko, Zuek ez Azkeneko indarra animatzeko. Zainero baino naparrak, Ez. Gipuzkoarrak? Bueno, ni bezala orduan, Nongo azen zu? Txistua, ni Itziarkoa. Itziarkoa? Itziarko bat ezagutzen dut. Bai.
baina, bueno, ba... Bueno, bat baino gehiago baude. Ba, seguro. Ni indarra eman diazue, ia guain dana goiti beda da esan diate, Olako laguntza izan manu gailurra ekstremene, hor duntzain edo akatzetik. Bai, ez da. Gaztainazpin partez hauek, gaztainazpin marmarrean da. Bueno, Manolo! Fitxatu izute ja? Bai, eskerrik asko hemen gehatzeati, Manolo, ze, jo, Bitu, izte guzki sarrera. Handi gatoz, Bueno, bai, buelta erreman duzue. Oso politia, baina gogorra, nik hain martxa gogorrik ez sekulain. Bueno, itxi ez Manolo! Listo! Venga, guazen! Venga! Bukatzen dugu martxa! Guazen ekipo! Bai! Oinez dabil bere panjeatik, oinez dabil eta ez du mapik non galdote zite. Haze burutapena dituen irati honek. Ustekabe ederra prestatu digu. Orain, denok batera egingo ditugu azkeneko 3 kilometroak. Ez zaigu ezer falta. Lortuko dugu. Gau ez iritsiko gara, baina ilunabarra hau ikusteagatik bakarrik merezi izan du. Bueno, bertan gaude, Ekipo, zorionak, batez ere martxa. Bueno, hori da. Zuek trastea prestatzezue? Venga, ba, hasi jotzen. Hori, ospatzeko. Hemen, iratxo, iritxigia. Epa! Hei! Salto, Ondo ezina. Eta gero, azkenengo momentun, ja herrira iristen da, ilunpetan dultzaineroak hasi dira soinua jotzen da, egile zan, ondo hasi eta hobeto buke egin dugu. Ibilbide hau gogorra izenez kostatu jaku bukatzea, baina azken behatien bukatu dugunien oso pozgarria izen da eta oso alaitzua. Gaur politiago joan gara, baina hala ere giro oso honean osatu dugun taldea ere oso talde polita izan da. Ikiarri ja, indutena... Bai, eta kriston sasoia. Adina, ez hori da sasoia bitzia. Gailurra marcha! Sakona da, sakana, eta ez orografian bakarrik. Mendi eta baso artean hazi eta ezitako jendea bizi da bertan. Harreman sakona izan dute naturarekin, gertukoa eta hori antzeman egiten da. Aukera paregabea eskaini digute kanpokoei euren gozatzeko, martxa eder bezain gogorra antolatuta. Eta sakonak dira oso, mendian sortzen diren giza harremanak ere. Mendi martxetan, pausoz pauso, sakontzen dira mendizalen arteko loturak. Eta bide batez, mendizale bakoitzak bere burua hobeto ezagutzeko egiten dituenak. Sakonak izan, mendiak gure barrura biltzen dituen energia eta indarra. Ai, itxaroren begioiek. Erabilditzagun nork bere bizipoza aurkitzeko. Sakona, benetan sakana. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.